Fabrikazio mekanikoko diseinuko goi mailako teknikari zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi mailako zikloa da. Berau, lana edo egoera pertsonalak direla medio, bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin, eta industri diseinu alorrean lanbide kualifikazio bat behar dutenei dago zuzendua. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmuei egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, erdi presentzian modalitatean eskaintzen da. Ziklo honetako ikasketak amaitzean, fabrikazio mekanikako produktuak, txapa prozesatzeko tresnak eta polimero, galdaketa eta forja eta estampaziozko molde eta ereduak diseinatzeko gai izango zara. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, online egineko jarduerak bertaratze bidezko saioekin osatzen dira. Saio hauetara bertaratzea derrigorrezkoa denez, ikasleari errastasunak emateko ikastetxe kolaboratzaile sare bat dugu eskura. Fabrikazio mekanikoko diseinuko zikloan, saio hauek, arratsalde gaueko ordutegian egin ahal izango dira. Lanbide heziketako ikastetxe integratu diren, Hernani lanbide heziketan, Barakaldoko Nikolas Larburun eta Gasteizko Mendizabalan. Titulo honek delineatzaile, kateko teknikari eta produkto matrize, molde eta tresna garatzeko teknikari gisa lan egitea ahalbidetuko dizu. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipenaren eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Uli bidezko ikasketek aukera ematen didate modu malgu batean uztartzeko ikasketak, lan mundua eta bizitza personala.